Euskal Herria Bilduk eskaini dit ba beraien burua edo izateko Nafarroan. Eta nik esan dut baietz. Badakigu prekaritatea hor dagola, sufritzen dugula prekaritatea eta badaudela sektorek eta kolektibo batzuk prekaritatean hor daudela murgildurik ezin bizi, eta ikusten dugu horien alde baitare lan egin behar dugula, hori da injustua. Eta hemen Nafarroan bereziki, las huertas de Peralta, eta gaur egun Nafarroako gaztediak gaztediari esaio eskaintzen etorkizunari, eta horren alde baita ere lan egingo dugu. Nafarroan erabakitzen ditugu legeak, eta gero Madrilera heltzen dira, eta hor atzera botatzen digute. Nafarroako hitzak Madrilen izten edo gorra bihurtzen den, eta guk ikusten dugu Nafarroaren hitza oso garrantzitsua dela eta eraman behar dugula Madrilera.